Hitz bat da ama. Hitz oso bat. Ez du itzulpenik behar. Ez da azalpenik ere. Ama esaten denean, gure barruko zerbaitek dardara egiten du. Biziaren lehen oihua bera da. Bular baten berotasuna. Lo kanta baten erritmoa. Kontzertu hau emakumeei eskainia da. Bereziki ama izandakoei. Ama izango dienei. Edo nahi izan arren, inoiz izango ez direnei. Baita gure ama eta amamei ere. Gu gaur garen hori izan dadin beren bizia josi zuten guztiei.